bueno, gaur egun estatu mailako mitin bat egitea ez da bat errexa, badak egu denak situazioa nolakoa dan, atletismoaren nola dagon, eta, eta bueno, ba, Euskadi mailan iru, iru mitin importante daude, eta horietako bat, ba, ordizik saria edo peina, netzako peina izango da beti, ez? Ordiziko mitin jai peina dituko, io, ze, bueno, guretzako atleta izan gehan eta txikitatik ez daude ba, peina bueno, beti referente bat izango da, ez. Orduan, e, lehenengo aldin deitu zianean e, jonek organizatu bertzutela mitina, peñaren inguruan izan da, dudek enun izan ez, eta esan buruz. <laughs> osea, baldin bada pertia, ez baldin bada beste metro bat korritu behar baldin bere omenez, korrituko dugu, osea, que gauzak dira. Eta hori da berez, e, mitin honek duen helburua. Kirola sustatzea, aritismoa sustatzea. Ez bakarrik, e, olimpiadetan, E, gehitzea jende pilo bat, baizik eta em kantera edo bentzat gazteei baita em atletismoarekin atzikitzea eta bueno bultzatzea e, kirol kirolau e, aurten 100 urte egiten ditugu federazioak eun urte egiten ditu eta bueno prozesu hortan gaudela e, ba aipatzeko da ba bueno guk ere federaziotikan e, bisari emango direla chapelketan e, eta blaungarako e, maitzekin, ba, bai nesketan eta bai mutiletan emango da sari bat. Eta gero ere, ba, bueno, e, ba, e, e, urten inguruan dauden ekintza batzuk egingo ditugu,